Eta nik esan nion nola, bapatean, isiltasun handi bat egiten zen nigan. Argiak itzali eta lausotu egiten zela inguruan noen guztia, gormutu bihurtzen nintzelarik. Eta nola, gero etorkizuna ikusten nuen. Eta orain, zer ikusi duzu? Oraingo honetan, negarriz ikusi zaitut, esan nion lotxa eginda. Orduan, Andereño Kontxezik inork ez duena egin zuen, estu bezarkatu ninduen. Gero, nigandik alde egin zuen komunera zijoala esanaz. Itzuli zenean, begiak gorri zituen eta klasean jarraitu genuen ezer gertatu izanez balitz bezala. Baina etxera joateko orduak jo zuenean aparte hartu ninduen. Alex, esan zidan, zuri gertatzen zaizuna oso gauza arraroa da, baina oso ederra. Zera horrek ukitzen zaituenean ez duzu larritu behar, ez da lotxatu ere, zorte handia duzulako, bihotzarekin ikusteko ahalmen bereziak baitituzu. Eta ni oso importantea sentitu nintzen egun hartan. Sakera dedikatzen ez banaiz, ume txikien maizua izatea gustatuko litzaidake. Haurtxoekin ibili eta orduan berehala nabarituko ditut ahalmen bereziak dituzten umetxoak eta gozo tratatuko ditut. Andereño Kontxezik tratatu ninduen bezalase. Ahalmen berezi horiek izan ziren hain zuzen ninarengana hurbildu nindutenak. Hori behintzat eskertzekoa da. Maila ezberdinetan ibili gara beti. Bera ni baino gazteago delako eta iaz Donostiara egin genuen txango egun ura arte, Nina beste mailako neska errena besterik ezen niretzat.